Nazioarteko Artzaintzakur txapelketa aprobetxatuz, Kataluniak eta Euskal Herriak bat egin dute Oñatiko plazan erabakitzeko eskubidearen aldarrikapenean. La biciseta em parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperaven i els carros veien passar. Baina guztio batera saiatu guran botatzera, usteltzen hasia da bota, laizter eroriko bada. Hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu, ez besterik. Eguerdion eta eskerrik asko Oñatiko gure esku dago ekimenan aurkezpen honetara etorri zaran danoiri. Bon dia y moltes gràcies per la vostra assistència avui a Oñati. Bide batez, felicitats per la cadena humana. Egisa esan, inbidixa puntu batekin behitu geben egun hartan Kataluniara. Hainbeste jente tamainako gizakateia eta horren atzien euen mesua. Euren etorkizune erabakitera doia zela. Eta asko gara Euskal Herrian luze zabalian beha aldarrikapen eta determinazio horrekin bat egiten duguna. Bai harako, Kataluniarako, klaro, eta zela ez baitia honako be, Euskal Herrirako. Barkatuko oskue hartzainek, baina gure hartaldiak berak erabaki gura daun nundik nora fan. Herrixek norbere etorkizune erabakitea eskubidea bada eta hala da, ez da beste inork emun biharreko ezer, ez zinok ukatu bileikeinik. Hartalde hau are handixaua, ahal bezain handixaua izatea da kontua. Eta erabakiteko eskubiditea eukiketik gauzaketara. Praktikan jartera pasauko gara. Gure esku dau, eta horretarako sortu da gure esku dago. Desberdinez osatuketako ekimena. Ardi zuri, beltzez, marroiz, eta gura beste koloretakoz. Komunian dakoinak gauza bat, erabakiteko eskubidean ariketara pasaiteko gogua. Gogua eta asmoa. Gure esku dago, dinamika herritarra da. Erabakitzeko eskubidearen alde, Euskal Herrian lan egingo duena. Proiektuak erreferentzia eta aterkia eskaintzen die, herri osoan dinamika honen inguruan garatu aldiren ekimen ezberdinei. Baina, zergatik erabakitzeko eskubidearen aldeko dinamika Euskal Herrian? Aldarrikapen prepolitikoa delako, oinarri demokratiko bat sortzearen alde. Sentsibilitate guztien topagune. Erabakitzeko eskubidearen errebindikazioa herriko agenda politikoan eta sozialean etengabe egon da. 78ko aberri egunean. Udalgintzan eta honen eskubideen kartan. Gasteizko legebiltzarrean 1980an. Lizarra Garaziren dokumentuaren erreferentzietan eta Loiolako elkarrizketetan. Erabakin, Goierri, Igartzako adierazpenean. Miramarreko aurkezpenean. Berrizen, Etxarrin, eta Aieteko osoko bileran ere, eta deklarazioaren laugarren puntuan. Erabakitzeko eskubidearen defentsa jardute demokratikoa delako. Erabakitzeko eskubidea nazioarteko legerian jasotako eskubide demokratikoa eta unibertsala da. Zer da demokratikoagoa herritarrei bere etorkizuna erabakitzeko hitza ematea baino?
herrien determinazio librerako eskubidea aintzatetsi eta honen gauzatzea bermatzen duen Europaren aldeko autua egiten dugu. Gracias primero que todo por la felicitación por la vía catalana. Creo que fue una demostración a todo el mundo de que se puede hacer algo y que todos tenemos derecho a decidir. Todos, y está en nuestras manos. Dice Cataluña y Gora Euskadi. Eta 2014ko ekainaren 8an, Durango eta Iruña elkartuko dituen gure esku dago gizakatea gauzatuko da. 50.000 lagunek 130 kilometrotan osatuko duten katea izan ere. No es que se lo vayas a pedir a nadie o a ningún Estado. En realidad, si consigues que, yo creo, socializar el concepto de derecho a decidir, si consigues llegar a todos y cada uno de los elementos de la sociedad, al final no vas a tener que convencer a un Estado. Sería estúpido por parte de un partido político, de un Estado, en esa situación, negarlo. Yo creo que el objetivo es llegar a todas las esquinas de la sociedad, pero empezando por abajo, no desde arriba. Intentzia bakarri da batzea eta danok elkarrekin indar bat egin dezakegu, baina bakoitze bere aldetik jotzen baldin bagea ez dago indarrik. Una iritsi da Eskozin eta Euskal Herrian. Gitza hau? Akarta bat. Lagutu bat. Hello friends from the Basque Country. How are you? First of all, I would like to apologize for not having a chance of being there with you. Esaten dau, penia muten xauela gaur hemen ez egoteatik. My duties have made it impossible for me to go to Oñati and take part in your event. Bere indianatik ezin izan duela gaur etorri. But believe me when I tell you I'm with you. Baina zinesketako gurekin dauela. Next year we will have a referendum in Scotland to decide our future. It will be a great day, historic, just for the fact of deciding. Datorren urtean ingo dauela horrein etorkizuna erabakiteko referenduma, eta egun handia izango da historikoa, danandako, erabakite utzatik. I know that that's also your aim, that you also want to decide what you'll be. Badakixela, geure horren atzetik gabitzela, eta erabaki gura dura zer gaien. I know that you want to and that you will do so. Badaki gura dula eta ingo dula. It's a matter of time that society has to keep working and see you soon. When that day comes, I'll be in Oñati celebrating with you, for sure. Greetings from Scotland. Herrixarako lagitzia denbora kontua dela. Animoak eta egun hori horiketakien hemen egongo dela. Gurekin zer horreinen. Gorantziak Eskoziatik, ahilmak lehenan. Portadua hau. Iake giltzia emundu eskun, katalanari emundu xau beak euskaldunari pasaiteko, bidia ere ekiten pateko. Babetxo, euren etorkizuna erabakiko dauen Europako herrixak. Eskozia, Katalonia eta Euskal Herrixia, zeatik ez? Klaro baiet! Arde zagun bidea, gure esku dago eta milaka lagun oinez, eskutiko batuta, jente zoriontzua, herri libre batean, herri libre batean.
soilik, esku beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik, hormak eta resiak ez dira.